Bueno, EH Bildu osatzen dugun gizon emakumeok maiatzaren 30erako Bizkaia, Gipuzkoan, Araban eta Nafarroan Euskal Gehiengo Sindikalak dozenako eragile sozialekin batera deitutako greba orakorrarekin bat egingo dugula iragartzen dugu. EH Bilduko kideok uste dugu lan eskubideak, justizia, soziala eta batez ere demokrazia aldarrikatzeko eguna izateaz gain, gehiago izango da maiatzako 30erako egun hori. Izan ere, Euskal Herritarrok pairatzen ditugun eraso zuzenei aurre egingo dion mobilizazio eta herritaren burujabetza dinamika baten hasiera izan behar da ostegun honetako greba orokorra. Eta eraso zuzena direla diogu gure bizitzak Gasteiz, Iruña eta Madrildik gidatzeko asmoa duten gobernuek aspaldian herritarrei bizkarra ematea erabaki zutelako. Finantza botere handien aginduak betetzeko asmoz. Benetan demokratikoa den sistema batek ez ditu etxe kaleratzeak gauzatzen. Ez du privatizatzen eta ez du langabezia, ez du herritargoa langabezira eta miseriara kondenatzen. Gutxi batzuen etekinak mantentzen jarraitua izateko. Dakizuen moduan, egun horretan udalbatza egongo da Bilboko udaletzean. Eta aurreko urteko grebarokorrean egin bezala, EH Bildu taldeak data aldatzeko eskaria egin zuen. Baina udalak ez aldatzeko erabakia hartu du. Guk ordea greba egingo dugu. Eta egun horri dagokion lanzaria deskontatzeko eskatu diogu zail dagokion zailari. EAJPP eta PSOEk udalbatza ez aldatzeko hartutako erabakia izaera politikodun erabakia dela uste dugu, posizioa markatzeko erabakia hain zuzen. Datorren ostegunean, bi irudi adierazgarri utziko dizkigun posizioa izango da ostegunekoa. Alde batetik, herri honetako gehiengo sindikalak eta 600 enpresa komite eta milaka herritarren babesarekin EH Bilduko kideak barne kalean egongo diren mobilizazioak hori izango da iruditako bat eta bestetik EAJ, PP eta Alderdi Sozialista osatutako hirukotea tripartitoa murrizketen exekutatzaile eta egungo egoeraren ardura maila handi batean izan da udaletze honen barruan. Erabat itxita egongo direnak, eskutatuak, kalean gertatzen ari dena, beraiekin zerikusirik izango ez balu bezala. Eta jendarteak sufritzen ari duen krisi orokorau gertatu ez balitz bezala jarraituko dutelarik. Bi irudi kontrajarri hauen baitan, eta bakoitzak bere burua argi eta garbi erretratatuko duena. Baina, osteguneko udalbatzen gurentzako garrantzitsuak diren hainbat gairi buruz hitz egingo da, eta horien inguruan gure iritzia helarazi nahiko genuke. Alde batetik, udalbatzako 14. puntua, panera auzia. Gogertuko duzuen moduan, hiri aholku batzordean gehiengoak ezezko bozka eman zuen. Hain zuzen, panerako lurzoru hau errekalifikatzearen kontrako bozka. Baina, EAJak bere gehiengo absolutoa baliatzea erabaki du, bere proposamena aurrera ateratzeko. Beharrezkoa du ordea, udalbatzara eraman aurretik legeak horrela esaten duelako, txosten bat idaztea, azalduz, zergaitik ez duen hiri aholku batzordeko, ezapidea errespetatuko. Eta adierazgarria da bertan ikusi ahal izan duguna. Txosten horretan, udalak aitortzen du, hiri aholku batzordean hainbat proposamen egon zirela. Baina, esaten dutena da, proposamen guzti horiek kalte ordain garrantzitsu bat eragingo ziola udaletze honi. Kalte ordain, diruzko kalte ordain bati buruz ari gara hain zuzen ere. Eta, harrigarria iruditzen zaigu dudarik gabe, gobernu honek zein ezberdin tratatzen dituen gai batzuk eta beste batzuk. Kasu honetan, herritargoaren interesak defendatzeko ez dauka inungo dirurik gastatzeko asmorik. Baina, ikusi dugu moduan Iberdrolaren kasuan, bertan, Gardoki kaleko eraikinaren rekalifikazioa onartu zuenean bazekien. Rekalifikazio horrek lehendabiziko momentutik 20 milioi euroko defizita eragingo ziola. Eta kasu horretan ez zuen dudarik izan.
Multinazional erraldoientzat dena dira onurak beraz udaletxe honen eskutik. Baina kasu honetan, Panera auzian etzipena besterik ez diote eskaintzen bizilagunei. Eta udalatzako 15. puntuan ere tratatuko den beste gai batean ere ikusi dezakegu ze ezberdi jokatzen duen udaletxe honek. 15. puntu honetan Pablo Alzola kaleko etxebizitza baten patioaren inguruan eztabaidatuko da. Udaletxeak patio honetako rekalifikazioa onartu du eta bertan ekipamendu txiki bat egitea onartu du, berez Pablo Alzolako jabe horiek duten eskubideari uko egitearen truke. Konponbide orekatu bat azken finean, bai jabearentzat zein udalarentzat. Baina aurretik esan bezala, zergaitik kasu honetan irtenbide orekatu bat negoziatu du udaletxeak eta ez Iberdrolaren kasuan? Udalbatzako 17. puntuan kultu zentruen inguruan hitz egingo dugu. Aurreikusten da gai hau udalbatzan onartu egingo dela eta onarpen hori ematen denean Bilbok zerrenda berri bateko lehenengo postua beteko du. Askatasun erlijiosoa mugatuko duen lehen hiriarena hain zuzen ere. Hori hainbat komunitate erlijiosok aurkeztutako 8 alegazioi uko egin eta gero. Guk EH Bilduko kideok hasieratik defendatu dugu jarrera berdina. Ez zeuden irizpide edo zeuden ezaugarri objektibo nahikoak aldaketa hau planteatzeko. Guztiz kontrakoa. Erabat subjektiboak eta izaera erlijioso, izaera ideologiko eta kutsu arrazista duen argudiotan oinarritzen da plan orokorreko moldaketa hau. Eta uste dugu dudarik gabe ez duela hiri honen elkarbizitzan laguntzen.